gure baskolgara bene sartzea, sartu izana, albiste benetan bikaina da. Luisek esan duen bezala, baina bere nazioarteko autoritasek giza eskubideen eta desberdinen arteko elkarbizitza baketsuaren defentsan beharrezko pedagogia soziala egiten lagunduko digute. El delito de genocidio a nivel internacional es un delito de intención. Es un acto de absoluta barbarie, pero el elemento intencional es clave y determinante, ¿no? Y los juristas y no juristas conocemos que lo más difícil de probar ante un tribunal es la voluntad o la intención, porque es un intangible muy difícil de reconstruir en la teatralización de lo que representa un juicio. Y una sociedad como la vascongada, que mantiene la autoritas, no de la sapiencia hueca, ¿no? Sino de ser portadora de unos valores de reflexión, de valores cívicos, valores de contribuir a una convivencia entre diferentes, de la formación, no por la formación, sino por formar y gestar espíritus de ciudadanía crítica y cívica, son más imprescindibles y necesarios que nunca. Y tienen que tratar de permear la sociedad para que ese edificio de la convivencia no decaiga, ¿no? Genozidioa ez da jende asko hil. Genozidioa da herri baten patroi nazionala ezestu. Patroi nazionala bere hizketan da gaur egun identitate kolektiboa deitzen duguna. Hau da, giza talde baten identitate kolektiboa ezerestu, hori da genozidioa. Horretarako noski askotan hiltzen da jende asko, baina beste gauza asko ere egiten dira. Jende asko espetxeratzen da, jende asko errabesteratzen da, hizkuntza debekatzen dira, ohiturak, musika debekatzen da, literatura, erretzen dira liburuak, erretzen edo suntsitzen dira monumentuak, eta beste batzuk eraikitzen dira, eta bar. Nork eragiten du genozidioa? Normalean genozidioa gobernu batek eragiten du. Zergatik, ze bakarri gobernu batek du dirua, burua, behar dana, horrelako kanpaina, nor du 350 milioi dolar eguneko horrelako kanpaina batean ustiatzeko, gobernu batek normalean beste inor. Talde terroristak, talde violentoak badira, bai, genozidioa, baina ez dute gobernu batek duen indarra. Bai, gizakiak ez direla berdinak, hau da, guk gaur egun, Nazio Batuen erakundearen espiritualidad, gizaki guztiak berdinak gara, ez du importa zer, hizkuntza, raza, erlijioa dut, bar. Hauen espiritua da kontrakoa. Gizakiak ezberdinak dira. Badaude goi mailako gizakiak eta B mailako gizakiak. Hortaz, B mailako gizakiak bali badaude, horiek akatu behar ditugu. Agenteak du bona fides, fede honez, egin beharreko bat, eta egin beharreko hori da mundua hobetzearren pertsona hauek akatu. Eta nortzuk dira biktimak? Bueno, biktimak orokorrean dira giza taldeak. Gaur egun nazioak ditzen dugun, hau da, giza talde kultural bat. Alegia, normalean hizkuntza bat, erlijio bat, edo bi edo hiru. Baina, bueno, hitz egiten edo praktikatzen duen talde bat, talde horiek dira, eta normalean pertsona hauek zigortzen dira ez zeo zer egin dutelakoz legearen kontra, baizik eta zeo zer direlako. Pertsona hauek zigortuta daude, konzentrazio karrotara eramanten dituzte, edo hiltzen dituzte, edo besteratzen dituzte, ez zeo zer egin dutelako, necesariamente, baizik eta zeo zer direlako. Orain, genozidio kulturala, genozidio fisikoa, politikoa, ekonomikoa, ez dira genozidio ezberdinak. Dana da genozidio, eta genozidio kanpaina bat gertatzen denean, hori dana, mekanismo osoa jartzen da martxan.